Bueno, egun ondanoi, ni Uxue Lazkano naiz eta Bergatik nator. Ta ingotzuet berba pixkan ere kaminua bizitza zientifiko bat izateraino zela izan dan. Eta zela heldu naizen, gaur egun zik biogunen nire tesisa itzen egotera. Esan dako moduan, ni Bergakoa naiz, eta bertan ineban Bergarako eskola publikoan ineban lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza da batxillergoa, eta nik txikitatik eukido jakin mina, eze gauzak ulertu galderakin egundana. Eta esan izan, laugarren DBH-eraino, nik ja aukeratu nitzuela zientzietako asignatura, eta batez be batxillergoan. Selekta intagero, Bilbora jo nintzen, da bertan Leioako zientzia kampusian ineban biokimika eta biologia molekularreko gradua. Bertan ordu pila bat pasau nitzuan laborategixan ere uniko lagunekin, baina hirugarren urtean konturatu nintzen, ez jatela gustatzen eri laborategixan, hainbeste ikasi eta gero, eta bape nebala gustoko orduan, zein pentsatzen egon da gero, jo nintzen 2017an Bartzelonara bioinformatikako master bat itxera. Bertan programatzen ikasi neban, eta asko gustau jatenez, urrengo urtean jo nintzen matematikako fakultadera ikastera fundamentuak datuen analizian eta adimen artifizialian. Hau izan da pixkat nire formakuntza. Hau da bukatuta gero, nila behin Bartzelona neuanian, ineban izan zen tesi doktorala hasi. Eta 2018an bertan hasi nintzen genetikako tesi doktoral bat. Bidea esan bat perreza izan, da hirugarren urtean tesi xalagabiarra izan eban, eta beste urte batzu nire bidea topatzen egon naiz, eta azkenian ja urten berriz, zik biogunen, Zamudioko Parke Teknologikoan, bigarren tesi doktoral bat berriz saiatuko naiz tesi xaitzen. Orduan oin, esplikauko zuetena da, ibilbide hau dan eta gero, nik zetan bukatu dut biokimika ikasi eta gero. Bueno, nik itxen dut esan dut zueten moduan, zik biogunen lan, eta gure taldian itxen duguna da, zelulen seinaleztapena eta metabolismo aztertu minbizixan kontekstu baten. Konkretukin ere tesisa da prostatako minbizixan, da ikustia, nik ikartzia nahi dutena da, tumore metastasikoak ze oinarri biokimiko o ze oinarri molekular dauken. Zela itxen dugu hori, gu laborategi misto baga, taldian 4 pertsona bioinformatikari xaga, eta daukogu beste 18 pertsona laborategi xan diar duenak. Orduan, konkretuki itxen duguna da, prostatako minbizixan, pazientien geixenak errez sendatzen dio, tratamendu kanonikoekin ondo rekuperatzen die, baina badare 10% bat, talde txiki bat, diagnostikotik ja gaixotasun metastasikoa daukenak. Eta guk nahi duguna jakin da, zeba 10% honek garatzen daben metastasisa inbizko, restaben ematen denporia diagnostikatzeko ondio gaixotasuna estania nahi larrixa. Batez be, hartzen dabe garrantzia talde txiki honek, ze gaixotasun osoan 50% hilkortasun tasan eragile die. Orduan, zela itxen dugu guk ikerketi azkenian. Basurtoko ospitalakin daukogu akordio bat, orduan, bertan diagnostikatzen dien prostatako minbizixak itxen debena da tumorian zati bat gorde eta guri bialdu. Eta orduan, esan dut zueten moduan, taldia bi zatitzen banatuta daukoguna. Laborategikoak karakterizazio biologikoa itxen dabe laginetan, laborategiko teknika ezberdinekin, eta niketan ere lankide bioinformatikarixak itxen duguna da tumore honek sekuentzia hau eta sekuentzia genetikoak aztertu, ikusteko zeintzu dien daren ezberdintasun genetikoak eta ze mutazio pasau dien paziente ezberdinetan, saiatzeko ulertzen zeintzu dien mutazioak indebenak paziente honek minbizi metastasikoa garatzia. Orduan, hola motzian hau izan dan ere karrera zientifikoa, baina gero poster badaukat, eta demo txiki bat prestau dut zuei erakusteko zela dien sekuentzia genetiko honek, eta zela guk idazten dugun kodigua, zela programatzen dugun ezberdintasun honek topatzeko. Eskerrik asko bertan egongo neguz.